batzuk esaten, eta zuek gure pertsonaia asmatu beharko dituzue. Ados? Bueno, hasiko gara. Lehenik eta behin buruak mintutik, hasiko gara. Bai? A ver. Marina zantzita da. Tatoa zelan dauka. Pipa ere bai! Claro! Oso ondo. A ver, urungoa. Beti pozik dago. Urdinez jantzita doa. Tolosako elkarte bat errepresentatzen du. Oso ondo! Jarraituko den, guak pilotea dago. Txuri zantzita da. Lepoan zati bat egin. Oso ondo! A ver, urrunga. Txikia da. Baina, biurria, zebiria. Urrunga, a ver, pertsonai mitologiko bat. Bihotz dauzka, gaizki garitza. Plegea. A ver, txapela dago, fez berde bat. Kapa ere, eramaten du. Oso ondo! Baina, dena gastatzen duzue da. A ver, zaila doa. Inauterikako pertsonaia. Engurea gustatzen zaren. Inauterikako hasiera da. Urrupa, kolore pila ditu. Aurpegi txilia. Beste pertsona mitologikoak. Ia da ditu. Bueno, urrungoa. Dena maitena. Oso txintxua da. Tolosa eskultore ospetsua. Oso ondo! Bukatutu! Uraukia, hasiko gara eralderin! Pertsonai historikoa. Gipuzkoako erregea izan zena. Beste bat. Doktore jantzita.
얘기까지 Secondo me non è stato. Ora continuerà. Allora, Uruguay. Ignazio di Nato Percione, come vedere? Se sembra, è schiavo. Non c'è una salita. Ignazio di Nato Percione,